Estela, Mari, nik eta Mikel. Energia izateko hau behar dugu. Maria, kirola eta jaboia. Kirola egiteko, kirola, korrika, igeri egitera, pesak hartzatu eta tenisa egin behar dugu. Ez dugu entzun, pixkat altuago. Ze janari aukeratu dituzu, Estela, esan altuago. Janaria, batidoa, txampiñoiak, gazta, pastak, pizza, plátanoa, ensalada eta patatak. Eta osasun.